Urara orokorra, Finlandia osoa. Lago pillo eta pillo. Hori da Finlandiako paisaia. Bai, tipikoa. Hori da tipiko sauna, horretako sauna, Finlandia oso ezaguna da, sauna. Hori da, egiten duzu sua eta gero harri batzuk daude, eta harri horiek berotzen direnean, beroa eragiten du. Beroa eragiten dute eta igual 80 gradutan non zaude sauna, oso gustora, gero beste argazki bat usteko badagoela ere, bai? Hori neguan eskertzekoa izango da, ez? Bai, neguan eta uraran ere, bai. Uraran sauna piztutzen da igual. Baina neguan sauna gero ateratzen zera, eta elurra baldin badago, egiten duzu buelta batzuk elurretan. Uste hotzea, eta gero sartzen zera berriro saunara. Aterotzea. Bai, tonifikante. Eta bueno, eta horrelako helburezko etxeak oso ohikoak, oso normalak dira Eskandinavia osoan. Bai, eta beti kolore gorri hori erabiltzen dute beti etxetan. Laiz eta kristonotza egon da, lorea? Bai, urara montzara. Aura San Juaneko sua, adibidez. Udara solstizioak inportantzia handia dauka? Bai, oso handia eta han ospatzen da 21. Solstizio eguna da ekainearen 21. Claro, hemen ospatzen dugu San Juana, baina hori da kalendario katoliko. Solstizio eguna egunik luzena da ekainak 21. Eta orduan, Finlandian ospatzen da hemen bezala suarekin eta hori, eta oso polita izaten da, baina oain entzun dut oso hotza handia egingo dula eta